Bai, agur tardi. Bideo honetan lehenengo urratsak egingo ditugu Second Life sartu alizateko gure ordenagailuan. Horretarako lehenengo eta behin, ba, hemen dokazue web orrialdea, Second Life hause da, secondlife.com elbidean dago, eta ondoren nik deskargatu dudanez, ba, ikusiko dugu nola egiten den. Download funtzionalitatea hemen dago, oraintxe bertan ikusi ahal izango dugu non, zehazki bean, hemen download, beko hirugarren zutabean, klik egiten dugunean, deskargatzeko aukeran izango gara. Gogora dezagun, Second Life-en orain Oculus Rift izeneko betaurrekoak erabiltzeko aukera daukazuela, 3D mundu horiek hobeto ikusi ahal izateko posibilitate guziekin benetan ikusgarria betaurreko hoien bidez nola ikusten den mundu virtuala. Hemen bideo bat jarri dizue, ba, ikusi ahal izateko zelako komunitatea, zelako sare soziala osatuta dagoen Second Life-en, eta esan bezala dana erraza da, Second Life Help izeneko orrialdean hemen daukazue, ba, laguntza moduan Second Life-ek ipinitako gida, zelan baita esateko. Bueno, esan bezala, Downloads izeneko orrialdean ja kargatu da, hemen dago, eta automatikoki esaten digu Linux bertsioa deskargatu behar dugula. Klik egiten dugunean, automatikoki hasten da deskargatzen, eta behin ja ordenagailuan edukita, gero hor esekutatu eta bilatu, besterik ez. Orain Linux Mint maten nago, eta ikusteko non dagoen, Second Life jartzen dut hemen menuan eta automatikoki agertzen da. Orain interfazean kostako zaio apur bat kargatzen, hemen daukazue, hauxe da interfazea, eta zuen izena jarri beharko duzue eta pasahitza. Aukerak badaude egon ba, zuen etxera joateko automatikoki, hau da teletransportazioa edo garraiatuak izateko zuen etxera, edo ibili bazarete beste zer batean, ba, posibilitatea dago my last location, nire azkeneko kokapena horra eramateko zuzenean. Pasahitza jarrita, hasten zarete ja nabigatzailearekin, da ze, nabigatzaile berezia behar baita Second Life-en ibiltzeko, ez da erabiltzen Firefox, Chrome edo beste nabigatzaile bat. Second Life-ek berak badauka bat, eta bisore edo nabigatzaile hori da erabili behar duzuena. Honen erraza da, ba, pasahitza ipini, login, eta ja automatikoki sartuko gara Second Life-en. Eta ez badaukazue kontu bat, ba, berria egin beharko duzue, jakina.